Zapizuriarekin jolasten gera, zuek alde batera ta gu bestera, bersuaren aldartera ta publikoa parte da, saio honek ezin du gaizki atera. Gaur egun, Euskal Herrin, zuelauok, ez dezue herri proiektuik ikusten. Ez zeate garen alderdi politikotan ordezkauta sentitzen. Gauzakola, hurrengo hauteskunde eta behi da, zeok lauok alderdi politiko berri esortzea erabaki dezue. Zein die zuen oinarrik, zein da zuen programea. Ze oinarri ote ditugun ta, zein dan gure arrazoia, nik aseguratu nahi dut gero telefonikan siloia. Gure alderdiak izango badu presidente talkatea, lehen baldintzak izan behar du oinarrik ez izatea. Nik lema behintzat erabaki de tradizio baten jabe, alde daudenen kontra gaude, guta kontra daudenen alde. Ordezkatuta sentitzekotan ezote da logikoa, sortu dezagun Euskal Herriko alberdi politikoa. Bale alberdi baino hartzazu egoera garrantzian, nun sortu behar da alberdia, Espainian edo Frantzian. Hori galdera zaila dugu ta hobe da alboralaga. Zesan nahi dunez dakit baina zentro progresista gara. Ez Espainia eta ez Frantzia biak txarra dira berdin. Kataluniakin nahi dugu estatu transpirenaikoa egin. Ta hortarako ordezkari bat hautatzea da onena, Urkullu baino pixka bat espresibogoa dena. Lau hasiko gera bi gizon flako eta bi neska morena, bost boto baditugu gutxienez, guta sustraina marena. Nik joaten banaiz lege biltzarrak senaturista arima, elkarren ondoan ipintzean mendia eta kolina. Hau baino alderdi nazionalagoi gaur arte ez da ikusi, gure kolina eta iparraldeko puntu exotiko eta guzi. Lehen Arnaldori entzundakoan, nola genbiltzan egarriz, egin dezagun independentzia azentua ondo jarriz. Bale alberdi eta kolina, txiste txarraren baldintzan, ariarekin segi dezagun, agintzeko jaio nintzan.
baina gintea ikusi behar dugu laburu luzera. Gure alberdiak joan behar du aginak erakustera. Ta Arnaldoren independentzia hortara eginik buelta. Gure lema da egigun irri, paregarri gaudeta. Batzuentzako folklorikoa, besteentzako klitxea. Ondo legoke gure logoan laburu bat ipintzea. Laun minek zian, Uxu eta Agin, baina sarrau eta urteke pasaditxue alkarri behidature inbare. Herriko festatan pauso aurreatu eta hizketan hasi die. Lehen hitz egitea biontzat errezan, aserreak arrapau ninduen sorpresan. Orain nola bitu gaur funtziona dezan, zuk barkatu dezazun nik ahaztu nezan. Hitz egin nahi dut baina ez dakit zer esan. Hitz egin nahi dut baina ez dakit zer esan. Herrian elkartua sortudan festatik, ze atera dan orain pareko neskatik. Nik erabat gordea ez daukat ezpatik, zu arrimatu zera hizketan kezkatik. Nik hitz egin nahi dedan seguru ez dakit. Nik hitz egin nahi dedan seguru ez dakit. Lehen gu elkartzeko genbiltzan goseti, juntatuta parrandan astero ederki. Erretira azkena egiten genuen beti, orain gu hurbilduko ginake emeki. Zergatik aserretu ginen bageneki, zergatik aserretu ginen bageneki. Erruduna izan zan orduko alkola, uste alde zutena ies joan zaiola. Esan zen izkidanak azteko nik nola, oraindik itzala hundiz dago hor arbola. Etzaidazula esan ez du nik ajola. Etzaidazula esan ez du nik ajola. Beraz nere mingaina izan zan zitala,
tarteko zerbezata, jinkasak zirala, oraindikan presente arbolan itzala, trago bat aterako dizut berehala, ark apurtu zuena ark konpon dezala, ark apurtu zuena ark konpon dezala. Beraz joan nahi dezu orduko kaltera, patxaraz hitz eginaz ez nadin altera, ados emango dizut bigarren aukera, nik jinkas bat nahi nuke atera, atera. Bat ez dezu nahikoa prestatu kartera, bat ez dezu nahikoa prestatu kartera. Haserre zinalata, banun nahiko bajoi, damutzeko hartu deta usardita sasoi, nola lagun minak ginen izan du oi, nik barkamena eskatuzuk beti arrazoi, nik Puigdemont dirudita zuk berriz Rajoy, nik Puigdemont dirudita zuk berriz Rajoy. Nik artikulo bat det ministro karteran, amenazuik ez egin zure egoeran, adiskideak ere ez daude soberan, biharamunaz beldur hasi naiz bezperan, ta ea gaur bi aldiz damutzen ezkeran, eta ea bi aldiz damutzen ezkeran. Bizpahiru bertso kantatzeko gaia, hauxe zutzako, lotxa. Lotxai bizpahiru bertso kantatzeko eskatuko ju, Maialeni. Kolorerik gorrina, masalik berona, sentimentu hori da, denona gerona, ez da beti izaten atseginta ona, zeinen azertatua esaerak diona, ez dunak badunari ematen diona, ez dunak badunari ematen diona. Baina lotxaren baitan badago gehiago, ene zenbat egin nahi ta ezin arraro, hitz bat esan ezinaz egonak luzaro, edo ustez pekatu zen horretan klaro, lotxaren sustraietan beldurra hor dago, lotxaren sustraietan
sustraietan beldurra hor dago. Baina denok gera lotsa horren kargu, gure baitan kabia egiten diardu, lotsatu ta damutu, askotan berandu, lotsatu ta ez egin, ibiltzen garagu, lotsak ta gabeziak neurrian behar du. Lotsak ta gabeziak neurrian behar du. Adin, zuk bizikleta desafioa egin ziozun Uxuei, eta Uxuek onartu. Gaur, Uxuek kalen zijotzela, aginen etxeko lehioa bidaudezutan ikusizu, agin, zikloestatikan izardi baten entrenatzen. Kontxo, kontxo, Uxue, hortzaude begira. Eta zu pantorrilei gira eta bira. Ez da izardilla hemen daukadan diztira. Modu hortan metara gutxi heltzen dira. Gainera egiten du bazpare errezu. Hori lehiotik nola entzun dezakezu. Nora baitzua zela pentsatuko dezu. Hemen nihua Uxu ezeketa zezu. Salako kuadruak ere dihua zatzera. Zu ere jungo zera goitik hanbera. Prestatu zaitez apustu simple bat galtzera. Prestau zaite gravitate horrek dun legera. Aldapan gora neretzat berantz zuretzako. Berdina ere hartuko aldezu aintzako. Etxian mailotarekin zaude oso guapo. Zuk ez dezu jantziko ez daukazulako. Entrenatzeko zeharropa erabiltzen dezu. Kulero politenak ikus ditzakezu. Ta ze barrita mota dezu zure pentsu. Agin hortan ez dezu beharraina zentzu. Nei barritak ez diteman dudan energia. Orduan izango dezu parrandan ajia. Parranda aurretik ura parrandan lehia. Eta bizikletaren gainean biajia. Apustua onartzia nahikoa meritu. Baina onarpen horrek arriskuak ditu. Nik albaitero bat daukat eta bi mediku. Nahiko astua dala egin du prediku. Ja gure kontra dator degun edadea. Ni ere sekula enaiz gaztetu gabea. Arpeian igertzen dizut velozidadea. Ni ondo joango naiz illa zemuz bea.
Agini eskauko diot, 3 puntu Maialeni jartzeko. Eta gero Maialeni jarriko ezkio 3 puntu agini. Hau txapelketa alda, ez da txapelketa. Buruari altzabitz buelta eta buelta. Handaukazu zapi bat, ta horrekin zer gerta. Hori jazten duena horrez beteta. Zuk txapel bat badezu Euskal Herrikoa. Tamaina honekua nere neurrikua. Horregatik nago gaur tantzelarrikua. Nahiko nukelako sari berritua. Zuaitzan asmakizun bat, homoabilizena. Naiz bazun talentua ta bazun sena. Ta arena ezpazan, orduan zeinena. Hori da liburuan ikasi detena. Gezurra zan pena, gezurra dendena. Kantatu nuena hain bersola dena. Gaur egun metxerotan hor dago dena. Gaur egun metxerotan hor dago dena. Sagardu aurten ere segurasko ona. Serio esango dut hori ez da broma. Sagardotik bizi da gaur egun persona. Ta hori ez da metxero batian dagona. Ze uste zendun zala atia izatia. Egun ez lan pixka bat gauian pakia. Nik asmo ona nuen ta borondatia. Problema bakarra det ez dakat suertia. Bersolaria danak hau baietz bukatu. Atrebentzian lehen egin det pekatu. Apustua botata betetzen kostatu. Babai bederatziko honek gaur koskaktu. Naizta ez gustatu, ez gaur ni juzkatu. Bersuak bidatu, rimak besarkatu. Eta ez dut bukatuko. Eta hortako, hor atzen ikusten dituzue, honeka zaldibitarra eta Susana Katalan zaldibitartuen, aste honetan zaldibitartu zaiu, zerkako txirulakin eta pianokin, pronto. Eta emango dizue doinue.
Musikak berezko du hitza sustatzea, horrela normala da denei gustatzea. Naiz usuek naizuen botua eskatzea, toki guztitan libre alda bozkatzea, toki guztitan libre alda bozkatzea. Toki guztitan libre ote da bizitzan, galdera egin didak lehenengo baldintzan. Ni ere kontu horrekin pentsatzen hain nintzan, libredek baino konsekuente izan, libredek baino konsekuente izan. Teorita praktika ez aldira bana, beraz batu ditzagun pixkana, pixkana, libre izateko gixan, herri katalana, zaldibira zertara, zatozu Susana, zaldibira zertara, zatozu Susana. Hemen juntatu danez alako kuadrilla, galderak egin leizke zientoka naiz mila. Zaldibira zertara ez egon isila, raza bihar dut eta kasta pixkan bila, raza bihar dut eta kasta pixkan bila. Paper hortan, euki beharko zendueken paper hortan, gehiena gustau zaizuen bertsolari aukerau eta zuen txartela jasoko jau. Tamborrik ez dauket. Ja. Udazkeneko lehenengo zapi jazte hontan zapidune, Maialen Lujanbio. Lehen gerra bat hasi dugu eta dagoeneko bi gerra. Maialen juntzaigu ta etorri da Ku Klux Klaneko liderra.
Nere ustetan etxera joan behar duzu Maialen hola. Ordizi sarreran jarri dute Guardia Zibilen kontrola. Ola joango naiz sentitzen naiz nahiko dotore antzian. Oiutanago ola egoten naiz dutxatik ateratzian. Tapaturikan garondoa eta estalirik bekokia, esne saltzailean doinurako suplanta egokia. Bale bakiroltasunez onartuko dugu honez gero. Zorionak Maialen bilotzez, inork ez gendun espero. Eskerrik asko aginalare, penarik ez dizut bate. Izeba bakarrik naizelako errukiz eman didate. Biak hasi zareten honetan hitza elkarri atxikian. Igual rebantxa egin zazute bederatziko txikian. Asko zobeto gaude irurok albotik bea egonik. Abusona bat zeraztu baina maite zaitugu oraindik. Zaldi biraldu geran aldiak, ia ezin dira zenba. Gaurkoa ere gustu handikoa, noski izango etzen ba. Ze simboloak aldatu behar dira ta berriz izenda. Eskerrik asko antolatzailei, segi luze gaurko xenda. Bihotzetik egindakoa, bihotzetik eskertzen da.